da logoa, jaiotzetik handi egin arte. Eta kolore bakoitzak bere esanahia du. Aurre eskola. Bizitzan uzten dugun uara. Aurre hezkuntza. Gure mundua argitzen duten eguzki-izpiak. Lehen hezkuntza. Haizearekin mugimenduan dabiltzan hostoak. DHI. Lurren errotuta dauden sustraiak etorkizuna eraikitzen. Lanbide heziketa. Aukeraz beteriko liburu berriak. Zuk egiten duzu Zumaiako Herri Eskola. Eskerrik asko. Zumaiako Herri Eskola, Euskal Eskola Publikoa, denok osatzen dugu. Aniztasunak, jakin-minak, elkarlanak eta bizi ditugun erronka bakoitzak gure hezkuntza aberasten dute. Zero eta 20 urte bitartean, elkarrekin eskutik helduta, bidean aurkitzen ditugun erronkei aurre egiteko indartsuagoak gara. Gaurtik gerora hazten etorkizuneko ametsak egiten ditugu. Zumaiako Herri Eskola. Denok egiten dugu. Denon etxea da. Lan askoren frutua, herria euskera, iturri zaharraren ur berria zera. Agera bihurtu da, lehen zen abagina, ikastolen azpian, herriak ereina. Atzo joan zirelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Orain ez alegoke euskara lizean, bere garaian niños siniztu etzean, asko pentsatu arren ezin zitekela, Zumaian badakigu euskarak garela.
etxea da. Lan askoren frutua, herria euskera, iturri zaharraren urberria zera. Agera bihurtu da, lehen zena bagina, ikastolen azpian, herriak ereina. Atzo joan zirelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Orain ez alegoke euskara lizean, bere garaian inoz siniztu ezean. Atzo pentsatu arren ezin zitekela, Zumaian badakigu euskara garela. Atzo joan zirelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Mediku, kirolari eta kazetari, ingeniari, youtuber, ala bertsolari, irakasle albaitari, surflari idazle, gutako bakoitzak zain, denok irabazle. Atzo joan zirelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Nola itsasoraino menditik ibaia, herri eskolaraino heldu zen Zumaia. Berdin du jatorria, berdin kolorea, guztiok gera zelaik bere kolorea. Atzo joan zirelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Atzo joan zirelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Atzo joan zirelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Atzo joan zirelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Gure herri eskolan, etxekoa zara, denok egiten dugu, denon etxea da. Zumaiako herri eskola, euskal eskola publikoa. Aldaketa garaia da Zumaiako herri eskolan. Logo berria daukagu. Den-denona da logoa, jaiotzetik handi egin arte. Eta kolore bakoitzak bere izanahia du. Aurre eskola. Bizitzan uzten dugun ugara. Aurre hezkuntza. Gure mundua argitzen duten eguzki-izpiak. Lehen hezkuntza. Haizearekin mugimenduan dabiltzan hostoak. DHI.
sustraia etorkizuna eraikitzen. Lanbide heziketa. Aukeraz beteriko liburu berriak. Zuk egiten duzu Zumaiako Herri Eskola. Eskerrik asko. Zumaiako Herri Eskola, Euskal Eskola Publikoa, denok osatzen dugu. Aniztasunak, jakinminak, elkarlanak eta bizi ditugun erronka bakoitzak gure hezkuntza aberasten dute. Zero eta 20 urte bitartean, elkarrekin eskutik helduta, bidean aurkitzen ditugun erronkei aurre egiteko indartsuagoak gara. Gaurtik gerora hazten etorkizuneko ametsak egiten ditugu. Zumaiako Herri Eskola. Denok egiten dugu. Denon etxea da. Lan askoren frutua, herria euskera, iturri zaharraren urberria zera. Zena bagina, ikastolen azpian, herriak ereñan. Atzo joan zirelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Orain ez alegoke, euskara ditzean, bere garaia niño, siniztu ezera. FM 106.9 sintonian zaude. Laster hasiko da Iskira Miskira irrati saioa.
eta kontu zoragarriekin. Batetik korrikata sosomikotekin, zoratuta gabiltza etorri gurekin. Kaixo egunon hemen. Zala belarretan marrazten, musu bat larrunen. Garagardo bat zerura eroritakoen omenez. Herri txikietako festetan, esnatuko bagina bihar. Dantzatuko genuke plazetan, sekula santan ez bezala. Eta kantu bakoitzean, utziko genuke eztarria. Azkenengoa bailitzan, edota denetan lehenengoa. Zorionekoak, gordetako ametxen kutsa irekiak. Kaixo egunon hemen gaituzue astero bezala iskira miskira irratsaioa eskaintzeko prest. Herri eskolako ikasleoi prestatzen dugu saio hau astero 106.9 frekuentzian eskaintzen dugu Zumaiar guztientzako goizeko 10:00. Gaur, 4 gelako neska mutilok prestatu dugu saioa. Marke, Lukas, Hugo eta Laidak aintzinatik datorkigun sosomikoteak izeneko kondaila bat berri emango digute. Geroago, Gorkak eta Peruk Errezilgo Ezamaineako baserritarrari elkarrizketa bat egingo diete. Urtebeten berri Sara Laiak emango dute eta jarraian gaurko irratsaioko galderak egiteaz gain joan zen asteko irabazleei izenak jakinaraziko digute. Baita iskira miskirako irabazleen ere. Zerte on! Gaur guztia abesti politez apaindurik eskeintzeko prest gaituzue. Az gaitezen bada. Beraz, 3 bat, aurre tipo! Aurrera tatzera ikusi pausu berdinak, errepide zuzen honetan. Marraztutako bidetik isiltasuna, haizearen norabidean. Puntu bat irekia, galtzen dugu ingurua, eta bertan dauden koloreak. Baina dire gurutzeak, dira aukera berriak, dira aukera berriak, aukera berriak. Kasaltzen hasten dira, euren biagoa zenean. Ausardiaren negoak astindu zegan, haizeak lastantzen nau orain. Aldetara begira, sentitu zingurua, eta bertan dauden koloreak. Nire bide gurutzeak, dira aukera berriak, dira aukera berriak, aukera berriak. Adi bazaudete sosomikoteak izeneko 5 egun zelebreen berri emango dugu. Erne egon zeleiaketaren galderak bertatik aterako ditugu. Bazen behin, egun bulutik golotako alatzaldea zuen altzain
artzaina guztiek bezala negua golotatu egiten zuen egulaldi txalatik altaldalekin larlela joateko alazoak zeuzkalako. Egunero bi aldiz mendirantz joaterakoan eta etxera itzultzerakoan artzainak erreka handi xamar bat pasa behar izaten zuen borda zuen lekutik, hauntzak larrera eramateko. Normala den bezala neguan erreka nahiko hasia joaten zen eta arriskutsu egiten zuen sendotasun gutxiko zubi kaskar baten gainetik erreka zeharkatzea. Martxoa bukartzear zegoen, hilaren 29 zen, hain zuzen. Goiz hartan erreka besteetan baino txikiagoa eta eguraldi nahiko ona zela ikusirik artzainak horrela esan omen zuen. Ai, martxo, indartsu gintzen, baina joan zaizkik indarrak, ireak egindik. Martxo zitala eta mendekatia zen eta hori entzunik egundoko azerrea harrapatu zuen. Pagarazi behar zizkioat arrokeria horiek artzain txatxu horri. Baina ezer egiteko denbora gutxi zuen, benetan 2 egun erdi. Ez zeukan ez aukera handirik, baina martxoa zerretzen denean, nire indarrak bukatu direla, ikusiko aukek denbora apurtxo bat banu. 5 egun nahiko eta gehiegi ireharrotasunak apaltzeko, ondasunak galtzeko, osasuna txartzeko, eta zergatik ez hori konpondu, apirilari ezkauko zizkioat falta zaizkidan egunak, arrokeriak niri. Joan zenba martxo jauna apirilaren gana eta 2 egun erdi eskatu zizkion. Horrela beharrezko zituen 5 egunak osatzeko asmoz. Tori 2 egun erdi eta konpon ezazu arazoa erantzun zion apirilak. Arratzalde horretan, bertan hasi ziren eguraldi txarrak, euriak, haizeak eta elurrak. Baina hori hasiera besterik ez zen izan. Hurrengo egunetan eguraldia txartu egin zuen. Ekaitzak handiagotu, haizeak xakartu eta errekak uholdetu. Artzainak eta artaldeak egun horiek borda barruan pasa zituzten. Irten gabe, baina abereak gozetik zeuden eta larrera eraman beharra zegoen. Aterrume batetan joan ziren mendira eta han nekez eta bustirik jardu zuten hauntzak jaten. Itzultzelakoan izogalaizko zapaladak harrapatu zituen eta lehen handitua zetolen erreka handigortu egin zen. Hauntzak zubia pasatzen ari zirela, urak eraman zion zubi eta guzti. Han ito ziren denak. Aker maitatuena bakarrik geratu zitzaion artzainari eta hau behintzat salbatu behar zuela pentsatuz zubi bizkar gainean hartu eta erreka pasatzen hasi zen. Ura gerritik aski gora zuelarik errekaren erdian izutu zen nonbait akerra eta adarrak batez begi bat atera zion artzain gaixoari. Horrela geratu zen artzaina, artalderik gabe eta begi bakar. Hori izan zen martxoaren mendekua, ez makala gainera. Ordutik beti eguraldi txarra egin oindu martxoaren bukaeran eta apirilaren aurrenengo egun horietan. Mikote edo zosobikote deritzaile egun horietan zozoek bikoteetan biltzen omen dira.
Goizetan egunan eta gauetan gabon, ilargiko lehioan Nobita eta Doraemon. Zer pozik bizi diren, amets batetik bestera, beren lagun eta dizkidekin batera. Zatu kosmikoa, magoa ere bada. Bai, egia da hori. Tron-pon-pon, gora eta gora beti, Doraemon. Tron-pon-pon, gora eta gora beti, Doraemon. Jarraian, Gorkak eta Peruk ezamainia bazeriko Luis Uzkudunei galdera batzuk egingo dizkiete. Aurrera! Ezagutzen alzenuten Sosomikoten kondaira? Zerbait haituta bai, baina dana oso ikan ez. Da, gero esaten duen bezala, egualdi txarrana hori bai, hori entzun bat, askotan etu egualdi txarra. Izan hori da urte batzuk, egualdi onaren duna, baina 5 onak oso gutxita. Ezatu junik. Noiz gertatu alzaizu horrelakorik? Ez, ni neuri etzatu gertago horrelakorik. Zenbat hauntz dituzue? Hauntzak 10 eta gero 4 txume. Non egoten dira, ikuiluan basoan zer jaten dute? Gehienetan basoan, jan laharra eteue, sasia, eta gero ume gehitzeko daren garaian etxeak hartzetut eta orduan barruan egoteia umek hazi arte. Zenbat hilabeteko ardunaldia izaten dute hauntzek? 5 hilabetekoa. Antxumeak jaiotzen direnean zenbat denbora behar izaten dute jaikitzeko? Ordu bete bateko behintzat askotan ia altzautot. Batzu lehen ure bai, bestatu pixak gero esure bai, baina... Antxumeak amaren errapetik edango du zenbat hilabetera arte? 2 hilabeteo behintzat inguru hori, balin bada antxume hori hiltzeko, eta gero aurreako balin bada, orduan amak denboa gehiago notea eta 4-5 hilabete arte beak. Antxumeak ketzen dituzuenean esnearekin zer egiten duzue? Batzutan, izan dut, beste arkumen bat ekarri esnia aprobetxatzeko eta hazi, eta bestela pixkanaka antzutzen jun. Badakigu jogur eta gazta goxo-goxoak dituzuela. Hauntz esnea edo behi esnearekin? Behi esnearekin, gintzen dugu gazta egiten. Zein gazta mota dituzue eta jogurrak? Gazta mota, gazta freskua, gero gaztaia urdina, bai, eta jogurra, saborek, basoko frutuak, naturala, melokotoia eta limoia. Gazta urdina zenbat denboran egoten da prest jateko? 3 hilabete gutxinez, handikan aurrea. Txalari, egunero ze ordutan esnatzen zarete? Goizian 7 ingururtan, 7 eta... Zenbat ordu egiten duzue lan? Ilundu arte. Tartian bazkaldu eta 7-etatik behatzik arte iluntzien, tartian bazkarik endu eta iain guzti lanian. Negua edo udara zein da garairik onena? Lasaiena usua beho neguan, udara lan gehiago inberrizetea, baina eguraldi arabera, giro hobia da eta uradan laneak hobeto. Baserri
artistaren lana oso gogorra dela ikusten dugu. Eskerrik asko guri gaur bertara gonbidatzen. Zorionak, zure urte betetzean zorionak, da urte askotarako zorionak, belarritik tiratzean zorionak da musika zuretzako. Urtebetetzen txanda iritsi zaigu. Ni neu Sara eta Laiak osatu dugu martxoaren 24tik aprilaren 5. urteak betetzen dituzten lagunen zerrendak. LH4C gelako Amets Agirrek martxoaren 25ean 11 urte beteko ditu. LH3C gelako Eder Gutierrezek martxoaren 26ean 9 urte beteko ditu. LH6D gelako Mikel Garridok martxoaren 30ean 12 urte beteko ditu eta martxoaren 31ean Amaia Iepesek 12 urte beteko ditu. LH4C gelako Jare Manterolak martxoaren 31ean 10 urte beteko ditu. LH6A gelako Mikel Blazkezek aprilaren 1ean 12 urte beteko ditu. LH6B gelako Goizargi Eizagirrek aprilaren 1ean 12 urte beteko ditu. LH6A gelako Izarra Mestoik aprilaren 1ean 12 urte beteko ditu. Eta azkenik LH3C gelako Ibak aprilaren 1ean 9 urte beteko ditu. LH4A gelako Emi Ban Bagelenek aprilaren 2ean 10 urte beteko ditu. Eta Ane Ibargurenek 33 urte beteko ditu egun berean. LH4B gelako Alex Agirrek aprilaren 5ean 10 urte beteko ditu. Zorionak guztioi, ondo pasa zuen urtebetetze eguna. Zorionak! Sasietara guztien gainetik mundua gaur bukatzen dela badakit. Zeru beltzea sufestan sumendiri, lurrale ertzen eta airean dantzari. Denok itxaroten zenuten momentura heldu gara. Joan den asteko galderen irabazleak zein diren jakinaraziko digute eta segidan gaurko irratsaioko galderak egingo dizkizuet. Pasaden asteko irabazleak hauek sortatu ziren. LH4D gelako Malen Lambert eta LH6C gelako Naia Merino izan dira. Zorionak bioi! Eta indarrez gainezka urrez apaindu ditugu gure orban denak. Entzun ondo, aiea gora bezala gera. Entzun ondo, geldi ezinak beti aurrera. Entzun ondo, ez baduzu gustoko begiratu bestaldera. Gu gara sasietan bidea egin dutenak. Gu gara kontrakorrontean, ez dugu pausorik emango atzera. Erne denoi galderen unea iritsi da. Eta kondaira adi entzun baduzue, errez erantzungo dituzue. Hau da,
hirugarren eta laugarren mailakoentzat galdera. Nor geratu zen begi bakar, ez? Berriz errepikatuko du galdera. Nor gelditu zen begi bakar? Hau da 5. eta 6. mailakoentzat galdera. Zergatik deitzen zaio kondaira honi isosomikote? Berriz errepikatuko dugu galdera. Zergatik deitzen zaio kondaira honi isosomikote? Erantzunak irratsaioa bukatu ondoren 4 gelara ekarri behar dituzue. Orain iskira-miskirako galderak gogoraziko ditugu, eta irabazleak nortzuk diren Gorkak esango digu. Nortzuk ziren 3. mailako komikiko pertsonaiak? Txiki eta Moko. 2. Zein arte teknika erabili zuten 5. mailakoek? Pop-up teknika. Iskira-miskirako irabazlea LH4ako Igor Duran Aizpuru eta HH-ko Amet Sarabe Arizaga izan da. Zorionak bioi. Kantaituzko kaletan Zer gara euskara beraz bagara Maixux eta Ramunen herrian Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutik mendebaldera. Junkeraren fandango berri bat bezala, Iraia berri baten bila. Korrika, arranaren eraldia lumani berriaz Bueno, iritsi da agurtzeko ordua. Irratsaioa zuen gustokoa izango zelakoan datorren asterarte agurtzen zaituztegu. Mila esker guztioi, hau izan da 4B taldearen prestatu duen saioa. Datorren astean 4C taldekoen txanda izango da. Gogoratu iskira-miskira irratsaioa 107.9 frekuentzian izango dela asteartero, goizeko 10:00. Ondo izan eta hobeto bizi! Ika, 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 hemen dator korrika! Zara, hor da gure gogoa Ezkerraldeko aeka saretuz lurra Hartzai gazte bat kontu zarretan Barinako bidane baskaran Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutik mendebaldera. Junkeraren fandango berri bat bezala, Iraia berri baten bila. Korrika, arranaren eraldia lumani berriaz Korrika, irintzi zarra da hogaztetan, gailur berrietan Lau buru bat gato batean baino, euskara gara. Ilargirik gabe, marea gora, nola bestela, nola bestela. Maitasun esku